Ostiral goxoa izango dugu gaurkoan, goxoa, goxatu goxotegiko enkargatua izango da gurekin. Karmele Elespe eta beraiek egiten dituzten bi goxo egingo ditugu, beraiek asmatutakoak. Kaixo lagunak, eguerdion, hemen txenago Karmelekin, bi gozo gile, ze ondo, Erga, saio bikaina eukiko dugu gaur. Bueno, goxotegitik etorri zea, Durangotikan, eta bi pastel berezi etxeko ekarrituzu, ezta? Kontatu pixka ekarri ezun. Bueno, hone dia gure asmakizunak. Ona? Bueno, ez dakit, den asmatuta dago, baina segun nola nastatzen dira, gauza barriak atatzen dira. Karo, zuen ikutua eman diozue, eta etxeratu Orda da, sagar pastel bat poma zuria duen izena, baina ez da betikoa. Dekoz, dekoz, hiru prozesu egiteko, eta, bueno, batire, lehenengo handeko kranbelaiteko dekoratzeko izango da. Kranbela, gainetik eramangon galleta buskatu bat, ondo. Hau izango da basea, jarritzen diguna... Oinarria finkungoana, ez da, pastelan azpin. Dauda krematxo bat. Hau da, horren barruan joango da, da gero, sagarra jarriko diogu. Bikain, laberatuko margaztuko dugu, pizkate zea. Hau gozu eta dizdira emateko, ez da? Da gero gainetik kranbela. Eta gainetik kranbela. Bikain, oza hemen pastela earrengo deu sagarna. Eta gero hor, ze gauza bereziak arrizue, Durangoko txapela. Ona, kontatu zer dan Durangoko txapela. Bueno, Durangoko txapela... Gu ezautzen dugu batzuk, zeatik erreportaian ikusi dugu. Baina kontatu ez duenak ikusi jakiteko. Bueno, Durangoko txapela da, berez da bizkotxo berezi bat. Eken da esnia limoeakin, eta gero, kakaoa, ura, eta nastatzen dira osagai guztiak. Dana daukaten batera da, almendra irinak atela. Dos horrik sustantzia eta gorputzea ematen da horrek ematen dio bizkotxoari berezitasune. Gero jarri aldiogu kakaoa, ero nahi duguna gainetik, zuria izan alda, edo ez gu, kakaoa jarri diogu. Bikain. Gero gainetik jarriko diogu batei, txapel gorrizei jarriko diogu, mermelada, frambuesa mermelada, gainetik, eta... Bestiai, txokolati jarriko diogu, ganax bat, ganetik ganaxa bat, eixu da, bomboi barruan doa. Bomboi barruan da, txokolate eta ez negan jakindindako krema bat. Hori da. Eta gero, bustiko txokolatia deseinengo dugu, eta hor bustiko ditugu, eta gero, hor adorno txokotzu. Toppin batzuk esatean, ez da, goiko... Ezagutzeko zeinak batza, orduan gorriak gana, bakigu eukiko la, txokolatezkoak eukazio. Oso ondo. Bueno, adi lagunak, gaur gauza tingo dugu, goxatu, hoi seguru, adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Karmele, martxan jarri biharko dugu, ezta? Bai. Zerrekin hasiko naiz? Kranbelakin hasiko naiz. Bai, segero otzitxuin behar du. Vale, orduan boltxo bat hartuko eta bertan hasiko naiz nazten gauzak, ezta? Zuk zerrekin hasiko zea, beste bol bat bihar dezue bai? Bai, bani hasiko naz, orduan oinarriko galletakin. Oinarriko galletakin, bai. Tori hemen, pasta zure sukre boltxoa. bada. Pasta sukre, hoi da. Kebraba da, bezala esango benun, ezta? Oinarrin erabiltzen dana. Vale, hortako dakau hemen gari irina, azukria, hautzan, hemen armendolen hautza baita ere, irina, gurina eta arrautza, ezta? Hoi da. Ze gauza erradan, gauza guztikia ia, oinarria berdina dakaela, Bai, holan, bakotxai mototzo bere gauzatxu eta gauza ezberdinak. Karo, gauza batekin, okeiokin, testurak aldatzen dira, baina osagaiak ia antzekuak. Nik emezingo, dana batea bota eta dana batean astu, horrena azukre gurinakin. Lehenengo azukre gurinakin. Hori da, azukre gurinakin, eta gero gainuntzeko irinak botako izkio, eta ja kranbela jarko da. Hau bada, eitiak karratutxuak. Vale, bikain. Ze, lortu behar duguna da, lur sensazioa, aria, lurra, orduan. Ez unai masatxo kompaktu bat atatea, lurra, solte gehatu behar. Solte, ez da asko naztatu beharrik. Bikain. Dana pizkaten nastatzen danean, ikua da. Bikain. Bau, nire kontu. Hemen emango zio pare bat mosketa, laukitxoak eukitzeko, eta hemen bai, sartuko dutela nik eskuekin, olako gauzak eskuekin guztatzen zaititia, Hombre, gu lan tokian makinak initen dugu, eta? Bai. Hemen, nola kantidade txikia dian, aldeu eskua sartu, eta eskuekin landu.
lehendabiz igual palatxo bat sartukoet, vale? Eta ekin ingo diot. Hoi da. Vale, oso ondo. Halako paletat ematen bastazu, bezez? Vale, tori bat boiribila eta bestia lauago emango Ni zu. lauago izena. Eta ni honekin hasiko naize bai, bi vuelta eman, eta segituan ja irinak botako izkiot honea, Vale. Bueno, Carmele, kontatu, ze pasteli, ze gauza tradizionalak eta betikoak ite zuen bai, ezta? Bai, bai. Begeo zuen ikutu ematen diozue, hori oso garrantzitsua da, ezta? Bai. Nortasun bat eukitzeko etxean. Bai, gube gauza bat daukaguna oso presente, beti egunin da, errezeta guztizi azukera gutxitu. Claro. Azukera behar da, testurak lortzeko, ezin da kendu norbera nahi duen beste, ezta? Ze Bai, eta testurak- kontserbazioak bai, eta bai. Exactamente. Ni hori turroiak ingertatu zitzaiten. Ni turroiak ikasi nintu niten, bai Katalunian, eta bai beste leku batzutan bai, eta konturatzen ditan zenbat azukre botatzen zioen leheno. Gio, urte guztin irauteko, baina Bai. gaur egun freskoago egiteko ez da, gutxiokin, gio jendiak bai eskertu iteu, ez da? Bai. Ez que, gozo larri bota eskero, egin da bena da... Empalagatu. Estali Estali benetako zaporeke bai. Benetako zaporeak. Orduan, gutxiago bota eskero, gerratzen dena da, benetan gozatzen dituguzula... Bai arrautza, bai armendolak, eta bai historik, baina horretarako oso produktu honak erabili behar duzuz. Ze bestela, erdi eskazak ibili eskero hori bera maritzen da. Orduan azukria bota Da, behar. askotan hori da, azukria botatzen da, Zapaltzeko historio horiek, ez da? hori da. Txoixo eskazetan bezala. Mira, txoixoa eta azukria eta honek, zoze, ez jo hona gota, Hori da. Ondo. Bueno, eta hau guztia. Bueno, Durangon nun dago zehazki kolgatuta zuen gozotegia? Ermodo 11. zenbaki zen. Vale. Eskurdi plazatik erdi, Durangoko plazantiz erdi gizen dagoena, handik oso gertu. Handik ez daite 50 metro, 60 metro. Vale. Oso Eta gertu. noiztik handago martxean zuen gozotegia? Bueno, historia pizka luzitxue da, Ni lehenengo hori zabaldu neban, irekin neban, okindegi moduan. Vale. Bai, peskatzea. Guanda da zenba denboa izaitziten hau? Jo, 84an, Orduan, 84an iriki Bai, zen pizka karambola izan zan egia esan. Eta nola eta nori karambola hori? Lagun ba naukan, hogi gile esana, Bai. eta ni momentu hartan pizkate momentu larri baten aurkitu nintzen, da berak animatu ninduen, zabaltzen denda. Bai. Haurek erakutziko zitela nola erabiltzen dan denda, nik enek izen negoziotan eserrez. Eta, bueno, tira horren laguntzakin, baina gero han neuela, esaten du, jo, eta jarri goan eskioak bene, labatxo bat jarri eskero hemen, eta olako batidora txiki bat, edo zeozer olako zeozer jarri eskero hemen. Ziren ogia bakarrik intentzen duten, edo ogia Ez, ekarri kanpotikan. ekarri. Vale. Oso giona, baina Vale. ekarri, bai. Nundikan? Arrasatetik. Arrasatik, bai. Arrasatetik, Baina bai. man zantzen, hemen nik oso pixkatin biharret, ezta? Bai, usein jenti deitzeko, Vale, deigarri vale, edo zeozer. vale. Da horrela Girua jartzeko lekua. Hori da, horrela zinitzen tontoka, da gero, bueno, pixkat martxa politi hartu gendun, baina, aite hil zen. Gure familiako negozioa beti etxin izan da eraikuntza. Vale. Orduan ebiek esan zidan, jo, lagundu idazu, ze niretzako hau larri da, azkenien zu negozio munduan sartuta zaudeia, eta bota idazu hemen eskutxo bat, eta hori. Da, Eta utzin behar izan zen zure okindegia juteko konstruzioa esatean. hori da, karo, da, Vale. bakizu, gabaz lan, da egunez lan, lonoz. Gaizki, gok batez. Hori da. Bai, ama. Orduen opatu nien, okindegikuai ia horrek hartuko bazuten zera, Erreleboa. bai, bueno, opatu, azkenien saldu inien negozioa, Bai. haurek abilau ziren, baina gero denpora pasa, bueno, gauzak ezin hain ondo jun, ezin atara nahi gendu moduan, da langilek esgatu ziaten berri honi hartzeka. Ja, zaten zuen Carmele zu behar zaitu hemen, ez etorri. Bai, Da, bueno, azkenean- Zian kapazak izan zure grinateatzeko, ze, Bai, eta nik, esaten nien, bueno, a ber, nik lagunduko izue, jarriko izu eta pizkat martxan, Bai. eta gero basuek aurrera egin, zen ni bauken nun denpora eman. Baina azkenean lotu naz. Azkenian ezin jun, ose. Ezin jun. Edo ja konstruzioare bai urte txarrak harrapatu zuen da hori ere bertan bera gatu zan, edo zer. Ez, hori gerta zan. Bai, Justo koinzidioa ban, hori denpora hori, konstruzio etxartu bilizanien, orduan 2008, 2009, 2010, nundik A- amabigarren izan Amabilan. genuen, bai. Aguantatu zenuten pixkat, orduan. Piskat, bueno, Baina- konstruzio jarraitzen dugu, Hola, zemuz ikustezu? Ederto. Ederto, ezta? Elegante, bai. Laberatuko deu, zenba hori da. denbora egongo hola bian? 14 minutu, 14 elda minutu. 70 Iruruta marra, hola, sega prestauta, Oso 14 ondo. minutu. Vale. Oso ondo. Jartuko dugu hemen barruan, eta lehen dabeziko urratza martxan dakau. Oso ondo. Eta orduan hor,
zu bueltatu zinean, berriro, eta 2012... Baina, orain aldatu genduen, da ja, okindegi barik, ja, gozotegidea. Vale. Gozotegidea izena aldatu gendion, Vale. gozatu jarri genion, Vale. ze gustot benetan gozue gozatu emerra. Dudi gabe. Eta nik beti izaten dago, gozua ez da egunero jateko, baina noiz benka janin behar Hori da. Eta momentu espezialetan gainea, ezta? Hori da, eta bebai dela, ondo jan ondoren, azkenengoko bokaua. Bai, gainea da, gertatzeana da, beteta zaude, pila jandezu, arraia, aragila, bestia, baina gozuantzako beti da, lekutxo bat, Beteta zaude, baina beti txak, lekutxo bat beti da. Da, gozat esango dizut, leku askotan, zoaz, errestaurante hon batera, Bai. peto askaltzen dozu, ez azkenengoko hori kafetxoa sartzeko gozotxuei, da zemat aldiz pasaetan niri, zako frakasua. Eskasa, zeu gozua iten da, eta ez da, hor pizkate burua apartu. Bai, eta hori askotan gertatzea nik ogillakin, gu gaina okinak izan dare bai, askotan jutezea, eta kiston karta, kiston arduak, ze ameiketako dizizeta, eta gero ogilla eskasa, eta dana ogillakin jatea. Ez gero zu esan dezuna, ja bukaerako, zea, pasta txiki hori, eta zuen pasta arrakastatxo hori garri berren, zea, pasta gor bat, nekatxiz lan bat. Da, orduen, horrego zainun berdi, ez azkenengo oroitza da, postrea. Bai. Egia esan, jatetxe asko daka, ni adibidez, getaira junda, hor beti kaia jatetxian, hor bukaeran ateatzen duen hola finanzier txiki bat inda etxian, eta gero trufa txiki bat, baina zuezatezuna ondo bukatzeko, Hori da. Eta zaude beteta, baino finanzier hori barroa. Hori da, bai. Eta gaina hori da, txikilla izan behar du, txikilla. Bai, boka bandi ezken hori bebe beste oso bat, lako gozo. Hau zuritzen ere, zurituta jarriko dugu, eta? Bai, zuritu eta erditik inbida. Bale, bikain. Erditik eta gero laminatxo fin batzuk. Bale. Arrazoi guztia da, bai, azkenengo bokadu hori, eta hori izan behar du, gainontzekoa bezain ona edo hobia, eta ondo bukatzeko. Hori, bai. Bueno, orduan, hor zuiten aizeana, gero ingo deu, ostu, eta hori pentsaten inbete dula lusatu, eta tartaleta baten bezala jarri, oinarri egiteko, hau sartu eta papelen artian, labako papelen artian sartuko dugu. Uste bat, aketela baten bat hemen txe. Orduan guain hori hemen botako zu, eta ja lusatuta utziko zu bertan. Hoi da, bai. Vale, hemen dakazu. Erdila gaino, eta gero beste erdila gainen, o beste papela biharko zu. Igual, honekin... Mundatuko zea igual, ez da? Ze, bakarri zabaldu behar dugu, behar dute beste espatulatxo bat edo... Hemen mingainak badazkate bai. Bueno. Beitu, tori mingaina bat. Hori, elegante. Erraminta ona mingaina, Erraminta eta ona ze garrantzitsua dan lanian, Bai. Beti topo bida erraminta ona. Hala da. Edo zelan, edo zein aiztoakin, edo zein zerekin ezin da lanik egin. Hola, ze. Gu adibidez, astoa zuek hori labana ideitzi jozu ez, da? Zein? Aiztoa. Hoi da. Labana da txikiagoa, poltsikokoa, ez? Astoa da, zera, tipula mosteko handia gortun, ez da? Hoi da. Vale, ondo. Bueno, hemen txebagoa txerreki txarraka. Lendabiziko kranbela labian dakau. Eta pasteltxuan oinarria, hortxe dago karmele lusatzen, eta hori utziko zu lusatuta, zanpatuta, goia gogortzen danian mosteko, ez da? Pentsatzen dut. Hoi da, dekete horrek, molde bat, kortapasta ez daiakona, pasta mosteko, baina hau egon behar da gogortuta, Vale, oso ondo oztuta egon behar du, ez da? Bai. Vale, bueno, hemen txe... Rodillotxo bat, mesez? Rodillotxo bat, hemen badakate bai. Baitu, hola eskusia, hori, hau zure kontu, honekin listo, ez da? Hori da. Vale, hemen txe, esan duen bezala, bagoaz txerreki txarraka aurraka, hemen masa utziko deukero hori ozgailuan oztutzen, zagarrare hemen dakat fin mostuko etela, eta bitartian jungo gea, aboiz jatetxea, eta ikusiko zue, ze goxua indiguen. Goazen bertara. Kaixo, Joseba? Bueno, ongi etorri, aboiz jatetxera, ni itziar naiz, eta nahi badozue, gure etxea, erakurtziko dizuet gaur, eta zer egiten dugun ikusiko dugu hemen. Arroita Beiti baserria, zen hau, familia artekoa, eta 2014an, ustailean, ateak ireki zituen, ondala 9 urteia, eta familia arteko alaba, Iratxe Azpitarte, eta bere senarra, Igor Basterretxea, hasi ziren proiektu honekin, gaur aboiz jatetxea dena. Oiz Magalean gaude, jangela eder bat dugu, 180 arte.
Gero dekogu toki txikitsu bat, 30 gitxigora txoko bat, eta kanpoaldetik ditugu lorategi handi bat, eta karpa bat. Nahi badezue zerbait hartu bazkaldu aurretik, edo, bebai izan alda, bazkal ostean, kafea eta kopatxuren bat nahi baduzu hartu, bebai, zenbait ospakizun egiteko, leku paregabea. Bueno, eta orain nahi baduzue, gure sukaldera pasatuko gara, gaurko postrea presentatzera. Zitriko 6.0 da, eta ikusiko duzue, segatik deitzen diogun nola. Guazen ikustera. Eta hemen gaude, gure sukaldean, Monikarekin batera, eta honeko osagaiak. Hau da konguat, naranja txinatarra. Hau, naranja gorria, masmaloa, edo bestera batera esan da, naranja sanguinaren esponja. Hau merengue bergamota, lehorra. Izetez da, limoi eta naranjasko nahazte bat. Hau lima azukre eferbestentea, hemen dugu limoi oskoleko izozkia, etxean egina, eta hemengo osagaiak dira gure marakuja krema egitekoak. Dira esnea, arraultza gorringoa, marakuja zukua eta azukrea. Hasiko gora marakuja kremotsua prestatzen. Horretarako bota dugu marakuja zukua eta orain nahaztuko dugu esnearekin. Eta errezeta honek zer dauka berezi? Zitriko puntu guztiak batzen ditula, mingotxa da, garratza eta gozoa, dana batera. Eta orain beste nahazketa ingo dugu, azukrea botako dugu, eta gainera arraultza gorringoak botako ditugu, eta dena ondo nahaztu. Sukaldaritza tradizionala dugu, baina berrikuntza puntu batekin. Eta asko baloratzen dugu bertoko produktua. Bai barazkietan, arrainetan, gure itxasokoak, bai okelatan, brasa dugu eta hori dena mantentzen dugu. Krema marakuiana botako dugu azukre eta arraultzen gainera. Pixkanaka, dana ondo nahazteko. Horrela egingo dugu marakuia krematsua. Eta orain, pixkanaka, botako berriro, epeltzera, eta horrela, loditzen joango gara, kremotsua egiteko. Bueno, eta hemen dekogu gure marakuja kremotsua, ja prest, ostu ondoren, eta hasiko gara, ja gure zitriko postrea plateratzen. Bueno, Joseba eta konpainia, nahi dozuen arte, hemen gure zitriko 6.0 platera, eta etorri dastatzera nahi dozuenean. Hemen egongo gara, boit jatetxean, zueten osain. Eskerrik asko. Aio? Agur? Taupa Monika, taupa Itziar. Aia, mame, ze gauza berezia eta errain duen, Benetan, Ona, behitu. Ni horri berkizu pena pixkat eman dit, gozotegian, askotan, ni nator gainea, gozogilea naiz jatetxe batekua, ezta? Eta jatetxe batian beti, sofistikatu egiten dezu. Zergatik anzea, zuk platera eratzen dezu, eta maira eramaten dezu. Eta gugin behar deu pastelak vitrinan eoteko egun guztia. Eta atzotan, baskutan, mikatxiz lamar, igual aparra bat, edo krujiente fin bat. Eta holako gauzak, askotan kendu inbiarri izan ditu gozotegian aurre aiteko. Eta hola ikusteten nien jatetxeko postrial birila mateit. Horretarako izen behar dira pastelak oso, egunekuak. Bai. Egunekuak. Gu eguneko ite dugu, baina bestia da segundukua. Hori bai. Eta zu helatu bat jartzen dezu, gainean aparra eta krujente fin bat, baina zer ematen du krujente fin bat vitrinara, eta 3 ordutan bigundu inda. Eta mekatxiz lamar. Baina jarraituko dugu jatetxita juntako lako gozo-gozoa jaten. Bezarka da hundi bat. Desberdinak dira. Ez dia gozogo, ez gozogo, baina desberdinak. Finago, batzutan da, delikatuo. Bueno, inbierdetena da hemen. Kranbelak, ja pi indigu, 14 minutu pasazaizkigu, eta hemen txedakao. Betu ze gauza jarra. Hone, daneako balio igu gaina, ez da? Danetako. Hori edozein etxeko posterako, bai gatzatuetako... Jogur baten gainen botatzeko... Bai, da, arrozonia. Da hori leike pilo bat, egun baten azte eza, kranbel pilo baten, sartu pote baten, eta hori duzuna, pitima jarriko gainen. Pote baten ondo itxita, ez da? Ezetasuna sartzeko. Da gero inan dira, ezberdinak. Kakaoakin, jengibrekin, espezia ezberdinekin, gatz puntu batekin,
Eta holan Txokolate pinportakin, bestiak, bai. Hoi da. Orduan dekazu, bueno, Arrazoi. Bueno, eta hemen dakau, Karmelekin duen masatxua, eta hain bihar deuna da guain moztu, eta tartaletak prestatu, ez da? Hoi da. Nik ungo naiz barruko masa prestatzen, ez da? Bale. Hor dakau kranbela, hor dakau oinarria, eta hoin inbierdeu barruan eraman gu krema bat eta sagarra. Ordu nik krema prestatzen hasiko naiz. Betxo, Joseba, hori 6 milimetro inguru behar du, bo, 6, exacto, Bost koma bost, esale. Baina, izan beda pesta manejablea, ze, karo, gu mozten dugunean honekin, eta hor sartzeko behar dugu izatea pikin bat erabilgarriz, ez bestela, ez da, Krema hau batitu inbiar da, nola inbere, behitu, ze pomadan da hon, Hau bihar deu pomadan, behitu nola ze xamurra da hon, dana ondo nastutzeko. Bale, hemen dakau likore bat, ez da? Bai, hori azkenea mota behar da. Bale, hau zaila, Disonoro, Disonoro. Hori da almendran likoria. Da, almendrei moteko... Sustantzia, ez da? Hori, lehenko azukrekin. Azukriakin, dena nastu, masatxo bat iten detenean, irinak, arrautza, eta azkena orduan... Arrautza ostean, horren ostean, gero irin guztiak. Bikain, nere kontu. Zukin bezun bezala orduan, ez da? Vale. Ni honan ato. Bikain, behitu, zingoeten hemen. Hau, sartu erren igual, barillatxo bat sartuko jo. Barilla sartzen baina, guaizia sartuko jo, etzaigu komeni, ez da? Etzaigu komeni. Oso ondo. Ai, ama, guain ematu gogarradorea, bueltatu naizela hemen gozo gila. Ondo, egia esan zeharra dan gozo gintzan, nola zan lau bost osagaiekin, ziala baserritan zeuden gurina, esnetik ateatze zala, arrautza oiotatik ateatze zala, azukria erremolatxatik ekartzen zuela, eta geho irina. Eta lau bost osagai horrekin zenbat errezeta daude, Uf, danak. Danak. Lehengaiak erosi, lehengai ehar batzukin, eta horrekin ateatzen dira dana. Eta geho, ze garrantzitsua zuek ekarri zuen bezala, bueno, bizkotxein da, baina esnia baserrikua, arrautzak, osagai onak, ez da? Gu beti etxe bueltako osagaiek saiatzen gara, ekarten, beti etxe bueltakoek eta naturalak. Dudi gabe. Askotan esan dira, kruasanak, ze zapore, ze bota diozu. Baitu, gurinak daude, 4 eurokoak, 7 eurokoak, eta 10 eurokoak. Bota dio 10 eurokoa. Olilua bezala. Txala baten olio honakin, ze zapore hartzeu. Antzeko parezido. Ze gertatzen da, baina, gero etekina txikia esaten dela. Baina hor jokua hartu behar duzu, zer nahi duzu, gauza onatara, eta nobera bepozik egon, negozioa urten behar da horrela, hori bai. Baina guk esaten deunak guk azkenian elikatu iten dugu jendia, ez da? Eta orduan nik esaten dut, igual gozo gintzan batzutan jartzen dio gauzatxo batzuk pixka trampa, pixka titeko, eta zatikan gozo gintza ez da egunekoa, baina hori nik adibidez ogileakin izorratu iteit. Ogila jendia ez du nian honeiten, ogila jendiak egunero jateu. Goizian, eguardian, gabian. Eta ogi horrek ona behar du. Osasuntxua izan behar du. Laguntzen dio saltzei, laguntzen dio umie bokatai, laguntzen dio gozariai, ez da nahi. Dudi gabe. Bueno, eta Durangoko jendia, zer da, oso tradizionala? Nahi zautan hori gertatzen zait, Orain nagoela jente askorik ikusten esango nuke baietz. Baietz. Sarritan, saiatu gara gauza barrizak egiten, ganaxakin, bainu bereziak, eta frutakin, eta segit, azkenean, zelako interesgarria, ze politia, ez da. Baina ma milorria. Ekarri duzu betiko errelapokoa, bakai dazu. Bai, nire guai iten dut, igual, juzu guain dagoen, forman dagoen, kiston zitriko berezia, eta indet, pastel bat juzuna, eta kistona, bai, gio ni jatet. Kalteten da eaman, da lau eaman, da iru hueltan da nimi. Eta gaztatarta, jata bat abestian atzetik, Hori da, bizkata bilatu behar gara, gauza barrize frogatzen. Ni behin ez datu zitzaidan, etorri izan bezero bat, eta, honakoa ni Bartzelonan jandot, ez da izer zego xua, eta gizzer da, bai, ze ondo. Da, ze jarriko izu, da, dozen atxo pastel hartuko ditu, bale? Hau jarri da, ez hori, jarri. Ai, ama, Gelditu nintzen plantxauta. Hala da. Ze usain botatzeun Disonoro horrek, Bai, ederra. Eharra. Bueno, hemen mingaina bat hartuko, Bai, mangatxo baten sartu dira. Eldu nazu horrela. Eta hemen gauza bat iten dugu esateatzeko. Pixka, sartu, eta horrela ja ez da aterako.
Eta, ingo deuna da, bertara bota. Ondo kontako, txau, Ze gauza eharra. ezikintzeko... Hau oso frantsesa da, eta katalanak asko iten du, Bai. Gaietan gainean beti krematxo bat jarri, krematxo horrek xamurtasuna emateu, eta gero gainean, zagarrak, urruskari pixkat, baina gaietatxua ja xamurra egotia, Bueno, hemen, sartuko dugu horrela. Eta almendrak dakazio ze berezia, bai. Eta, bueno, hau katalanak eta, hola, mediterranekoak gehiago erabiltzeu, gu baino gehiago dakaelako almendrak, bai, eta. Bai, hoi da. Ono, iteu, pastela, baino garestio, bai, Hau irina baino garestio da, Askoz ere. Askoz ere garestio. Askoz ere, baina ona bada ze gozua dan. Ze gozua dan, Ona danean ze gozua dan. Bueno, eta zer da gehien saltzen dezuena, bestela? Gehien saltzen duna, bueno, pastela politxo saltzen dugu, baina pastak. Pastak. Hombre, gaina arregiak, zerate zuen pastak iten, irabazi zuen Euskal Herriko txapelketa eta dana, Bai, 2008 ganera zan urte tristiakin, Bai. Izan urte tristiakin, behitu, atara gendun horre... Premio txua, ze pastakin izan zen irabazi zenuten premioa? Lur garana jarri genio izena, oso izen pomposa. Vale, eta zerta zion osatuta? Lur garana deko... Hola zuika jarriko jo? Bai, osuen pixkat etzan da. Vale, osuen pixkat etzan da. Horrela, pixkat. Vale, oso ondo. Eta, a ber, kontatu pasta hori. Bueno, lehenengo esango eta aukrema ez da, lehen esan duzu, ez diako konbeni aizesko sartzeik. Bai. Segerratzen dana da, labaratzen dugunean, arrotu iten da, eta bota eta zagar guztiak kanporak altzatatzen. Hoi da. Bueno, nahi gendun zerbait, bueno, ez genikien zelan funtzionatzen ziren zeak, konkurtzuak eta. Vale. Eta hori zagen du, baten batera puntoko, abertze gertatzen da. Barro dejoa, Bai, punta irabazi. Hori, 40 minutu. 40 minutu. Hoi da. Ados. 40 minutu, 170 marrea. Oso ondo. Hau ingo dugu, gailuan sartu, berrera biltzeko, ez da? Hoi da, hori abili gainke, nahi dugunean, da nahi dugun beste, Hoi, eta keo izkin hauek, berriro bolada batin, da berriro luzatu, eta berrera biltzeko prest. Hoi da. Oso ondo. Da, ondo probetxau da. Bikain, hoi barruan, mangatxo barruan, bitu gauza bat ingo dugu, gero txapelak bete bihar ditugu, ez da? Bai. Eta inbiar dugu, bai marmelada, eta bai txokolate mangan sartu, ez da? Hoi da. Hoxe ingo dugu antxe bilen Vale. Bueno, eta pastakin nahi ginen. Pasta hori nola da baresta berezi hori irabazizuna, bueno, azpian dakalako kurruske zea gaietatxo bat, gero juzu deko beste barruen beste krujientetxo bat, deko krematxo bat, eta azkenean ganeko gaieta da, bueno, edeken itxura, bakixu orain horrek erabiltzen dian telak sandakazen markak azpiko. Bueno, horre guztikin, egin duen, montaje bat, eta itzel urte, eta zan. Eta hori da pasta txapelketa irabazizuna, baina gero pasta arrakastatxuena dakazuena zin da. Bueno, te pastak saltzen dira egunen segun, baina horrela, bai. Euskal Herrin generalian asko saltzen dira pastak, Bai, zasken dela erregalo polit bat, ez da, norbait jaiotzen da pastak eramatituzu. Norbaiten zoriona dira o paskai baten osteako. Dalako mokau txiki bat, gozoa da txikia. Eta aukera dakazu, zapore ezberdina frogatzeko, kafetxo bateaz, 2-3 pasta jate itxuzu da, zapore ezberdinekin, eta da oso, osea, beste sartuko dugu. Bai, hau arbitzen nio, zebatean 3 neskan da 3 erabilita genuzkan. Eta ordu nagusi hartuet, eta hor txokolatia sartuko dugu. Hemen ganaxa. Eta adibidez egiten dut asko igual marmelada batzukin, txokolatekin, almendrekin, kokokin da holako ketare bai bakazu bat. Baike, eta intxaurrakin da, mundiala da, intxaurrana da. Eta euskaldun antzako intxaurra, nagusi. Bai, eta zu esan desuna, gaur egune, pastelak ebaik, eta txikillo eta bariatuak. Azkenean pastela undila ja gutxi amatea etxeta, Azkenean gustetan da frogatzia batetik eta bestetik. Ba, igual norbaiten zoriona nahi dulako jarri, baina bestela, pastela hundi gutxi amaten dira gaur egun, Eta, bueno, txapela itzel saltzen dira, Bai, txapela hona daka, rakazta. Bai, itzelezko martxa. Ez que zanbeitu launak, mendakan bizkotxitoa, beitu, ze gauza xamurra. Hola segateko eharra. Bio gaina txokolate jarrita, txokolate gainen, hoi, eharra gozua prestatu ezuena. Bello, einalduguna da, gani jarriko diogu ganaxa, txapel baltzai ganaxa, txokolate ganaxa. Eta txapel gorrizai jarriko txau frambuesa mermelada. Txapel gorrizai ez da ertzainana, ez da? Ez. Dantzari zena. Vale. Bakixu, danak txantxa berdin ez da. Txantxa berdinakin, Hori ez, txapel gorrizai dantzari zena. Ona. Ez jaize, Jaiak eta dantza eta makillakin eta txapel gorrizakin. Hoi da, nire nire dantzari zan. Ona, behen omen ez alda hor duen, Ilorretako dantzari ze.
Ona. Zen izorretako enaz, Iurretako aseazu? Hori esan behar dut, hemen. Epa, baspare, ez da? Da, osenki, Osenki. Baina hoi zer da? Bere identitatea gazue propioa, bertan, oze, Izorretarak gara. Bai, Bai, urte batzutan, egon gintzen Durango, bueno, izen zan horre, ez da gizu alako antxineko negozio estrainoiek eta Izorreta Durango iabian, baina Izorretako beti aldarrekatu dugu, gu Iurretara gariela. Iurreta. Hoi da. Ai, ama, onda, igeldakoa bezala hemen donazien, ez da? Bueno, bastarra askotan dago, olako bakotxa bere identidadien nahi dira. Baina, ni uste beti elkartziak gauza onak egititula, bai. Askotan identidadia emateu bakoitza bihotzian pixkat, baina azkenian elkartutak jogea beti, ez da? Hori egiz da, hori egiz da. Nire lagun bat, ez dino, Durangalde guzti Durango izan barko lukela, gauzak lortzeko. Koitza bere aldea, ez da? Bai, gauzak lortzeko. Hobeto izatea, indarraiteko azkenian, ez da? Otxan dizotik maila bire, dana, da zornotza baino, izen berritzakera dana bat, gauza lortzeko, ez? Gauza fina egiten aizean. Eta horre txokolatia gota berdio, gainera dela jan bat? Oin, enbiar daguna da, urtu, hori, ganeko kobertura hori, urtu inbar da. Sartu zera, mikrogailuan sartzen jungo naiz. Ni uste dana sortzi dintako ez dugu berriko, erdila hola botako dugu. Bai, hori da. Bueno, dana, ja, gora torreko gea, venga. Bardin, Eta bitartian jungo gea, Hernaniraino. Eta Hernanin dago, Dorronsoro okindegia. Eta ikusiko zu eze pantxin eta erra, prestatu igun, guazen bertara. Kaixo Joseba, Kaixo. Jose eta Laura gera, ate alabak, eta hemen gaude Hernanin Dorronsoro okindegian. Gure obradorea ezagutzera gonbidatzen zaitugu, eta gaurkoan gure pantxinetaren errezeta nola egiten dugun erakutsiko dizuegu. Gure enpresa Dorronsoro okindegia gure aita Josek sortu zuen duela 26 urte. Beha 14 urtetatik okina izan da, 1987 urtean erabakizun bere enpresa propioa sortzea. Orduzkezoztik, gaztetatik, berekin gaude hemen lanean, gure ikasketak eta atera ditugu, baina 16 urtetatik aitari laguntzen, ikasten, eta gehoia hemen erabat ogia egiten, eta ogiaz gain gozoak ebai. Gure oinarria berez ogi gintza da, ogitikan hasi ginen, eta eskariare bezeroena igual ogilaz aparte gozoena ere zan, eta pixkanaka sartu ginen gozo gintza munduan. Ni batez ere pastetaz arduratzen naiz, denetik egiten dut pixka bat, baina batez ere pastetaz. Pastak egiten ditugu, eskuz, banan-banan, eskulan txikiak izango balia bezala, plastilinakin, ordu asko pasatzen ditugu hauek egiten. Eta egia esan asko gustatzen dira, jendeak asko erosten ditu, normalean astean bitan egiten dugu, olako tanda bat. Pastaz gain, denetako postreak egiten ditugu, gehiena saltzen dana, sagar tartak, pantxineta eta euskal pastela eta beste gauza gehiago asteburutan. Azkenen gozoen salmenta batez ere asteburukoa da. Biden da ditugu, bat Hernanin kaskoan, beste bat hemen, poligonoan gaude, eta naizta berezia izan poligono baten denda bat irikitze, egia esan jende eroso egiten zaio, kotxean etortzen da, aparkatzeko tokia dauka, jende asko etortzen da hemen bera. Nik hemen segituko dut pastan kajak betetzen, eta orain Inakirekin utziko zaituztet, pantxinetak aida egiten, eta gure errezeta erakutsiko dizue. Kaixo, Iñaki naiz, Dorronsoroko langile bat, eta gaurkoan esplikatuko dizuet hemen egiten dugun pantxineta. Eta esango da ze gauz erabiltzen ditugun. Hojaldrea, basea egiteko, betetzeko krema, kanela pixka bat botatzen diogu, almendra gainetikan eta pintatzeko arrautza. Hori da erabiltzen duguna. Mozteko garaian, mozten ditugu 2 neurritan, azpian jartzen duguna pixka txikigoa, eta gainean tapatzeko, tapa erabiltzen duguna pixka eta ondixogoa kremaren gainetikan iristeko tapatzeko. Hasteko krema prestatuko dugu, gero betetzeko. Margotu ingo dugu, gero pegatzen juteko. Gaurkoan pantxineta ingo dugu, baina hemen gauz gehiago egiten ditugu, pantxinetaz aparte, euskal pastelak, sagartartak, bizkotxoak, denetikan egiten dugu pixkat. Nik hemen Dorronsoron 6 urte damazkit lanean, baina ni aspaldi hasi nintzen, 16 urtekin. Eskolako gogoa handirik ez nun,
eta eskola utzi eta lanen hasi nintzen. Da lanen hasteko lehenengo aukera okindegi baten izan zen, eta egia esan oso gustora, beti gustatu izan dut zait, hogiekin lanen aitzea, eta baita ere, pixkat, pastelerian baita. Hau izango litzeke, 5-6 lagunentzako, baina eskatzen badigu 8-10 denantzako egiten dugu. Hau ja, gainetikan almendra jartzen dugu, eta ja prestauko labean sartzeko. Egingo dugu txiki batzuk, ikusteko baita ere, Dorronsoroko errezeta da, eta hemen egiten dugun errezeta da. Kanpotikan ere jende asko etortzen da, hauen eske. Eta, badago jendea gustatzen zaiona, pixkat epelduta jatea, eta bai hotzean ere bai. Bale, ja bukatu ditugu, begira ze itxura daukaten, eta orain hartu, eta labean sartuko ditugu. Bueno, Joseba, hementxe ditugu gure pantxinetak, labetik atera berriak, goxo-goxoak. Eta, egunen baten Hernanira gerturatzen bazara, hemen itxoen goizugu, Dorronsoro okindegian lantalde osoak. Nahi dezunen, agur! Ai, ama, Laura, baina ze pantxineta ona hori, eske pantxinetara baize gauza erra dan, Hojaldre 3 osagaiekin, dio krema ehar bat. Betiko postria barrez. Betiko postria. Ez da faietan. Ez da faiatzen. Eta, eskerrik asko, gure erakuste bat inola iten dezuen, eta horrela jarraitu gauza goxo-goxo egiten. Besarka ondioa lagunak. Hemen txebitugu inteuna da, moldetik ateitugu. Zeatikan, guan ja ostu dialako, gainan emateko marmelada, brillotxo hauek emateko, eta gainan kranbela jartzeko. Epelian ateatzen dira, ostutzen lagatzen bazu guztiz, batzutan peatuta gerlitzen dira, ez da? Sobe, azpikaldetik egitean algo bizkate... In eta atera. Eta hemen txein deuna da, txapelak, bota dionian batik ganaxa gainetikan, eta bestiai marmeladak hemen dazkaola bilak, indeuna da, ostutzea sartu, baina izozgailua. Zergatik? Zandu Karmelek, sartu hori hor gola itxatxita gelditukoa, zatik anbatutan aztezea bestera, txokolaten sartzen, da... plasta. Txapela eta hor marmela da, ez nahi daudana batea jutia. Ordu nindeuna da, hemen sartu, hemen dazkau, eta guain, jungo da hemen, Karmele bertatik pasatzen, eta, geho, behitu, hemen jarriko deo, behitu, platatxo bat onditxo bat jarriko, zuzugonea jarri, eta nik hemen geho jungo naiz, txukun jartzen, bale? Edarto. Venga, zure kontu, nin bihar diotena da gero, batzu jau jarri, buen hasiko zea hauekin, a ber, ez nazten. Bai, hori da, gorri. Hau ez da kai, galletatxua kai barruen, ez da kai? Hori, situak. Ze goixua, Bai. Ze gauza, eharra. Eharra, txapela. Ze bolatxo gota berrizkiot? 3. 3? Bueno, gu 3 jartzen jo, bakotxa jarriko dugu bolatxok asko goztentzen bat Beizte bater hori zait. Itzeiteagatik, horreta galdendu horrena. Ai, ama. Eta hauek belaxe bota behar dira, Zatik ikusi nola ostutzean, ondo temperatuta balin badago txokolatia, azkar ostutzea. Espa ondo temperatuta, koste ite zaio. Orduan, norbaite txokolatia temperatzen bau noiz bai. Ez basai gogortzen, ez da hola oso ondo temperatuta, ez da? Hori da. Ondo, bagoaz txerek itxarraka. Eta, supertan iten dituzuen gauza goxoiek ganekin, bakarrik altzaude bertan. Ez. Ekipo hona da. Ekipo hona gazu. Oso ekipo Ze garrantzitsua dan ekipoa bizita honetan. Bai. Ni ez banun ekipo eukiko hona, ez nintzen ez da hemen azteko tabe. Eskerrak anaiak eta laguntzeien gozokotegiakin. Ekipo hona eta daukaguna da, txefon bat. Vale. Ane Cornejo. Vale. Eta txefak asmatzen ditu. Atera zan beha hau ekiten ez da? Erreportaian. Bai, erreportaian beha eta zan bai. Eta, bera, honako gauz asmakizunak berea dira. Bai, Bai, hone gauza guztiak, berai buru etorria zaizkio da. Zut gastatu inbiarko zu, ez da, eta esan, venga, segi aurrea, segi atzea, Nik esaten diot, bale, horrekin aurrera, horrekin horrek ez du baldio. Hori da. Ona. Hori dezakin inbiar daiten, batzutan, zaila izate atzea itia, zeatik anindeu, zenbat, zakio jendea gaina pentsatzeu. Gozotegitan, gozo gileak eta sukaldarik, plater berri bat itezula eta horrenengoan atatzen dira gauzak. Ez. Eta inberdia proba bat, eta beste bat, eta familiak utzi, eta umei eman, da umeak sekaka dau, eta silentzia guztatzen. Ez alda, umeak ez du gezurrik esaten, Bai, ze, ganera, gero, fallu egoten dira, hobetu merda, pizkate finju. Finjo, kontserbazioa, gero igual momentun esan deun bezala jatetxeko ona, momentun jateko. Baina gauian etxea eman da ona,
on bihar du bai, Hori da, jartzen diozu ez daki, igual, karamelon amaiera bat, eta sartzozu osgailura, eta karamelo horrengo gunean urtuta. Ez du balio, beste idei bat. Claro, beste ideia bat, eta venga, tarre eta segi. Hori zimi da. Arra da. Beitu ze, gauza, goxo egin ditugu. Betu, buena hau pixka gordetzen dianian, gazo, beitu esku garbitu, nagazu hemen. Pasatu. Vale, ningo etena da, beitu. Hau ja, listo dakau. Azteko eta hau. Hau eta hau, listo. Eta hor, beitu, geho dakazu, egur puxketa bat, atzen, ez dakit ondo irutzen zaizun edo ez, hemen jartzen juteko. Bai. Inditugunak, bale? Bai, oso ondo. Nin behar diotena da. Hemen ekarri dituzu bri dizdira mota. Zer desberdintasun daka, A ber, hau Hori da... lehortzeko. Bai, eskerrik asko. Ez da zer asko. Hau da, zera, gozoz egiten erabiltzen dugun brillo bat da. Vale. Bale, deko lago gozo puntu bat, da gelatinozu, da horon jartzen duzu Vale. gandetik, eta zera, hau da, ekarri dut, hau da albariko kemerbela da. Vale, zein jarriko diot. Bati bat abeste bat, Ah, venga, oso ondo. Ez, tionik. Bikain. Hau da gehien bat etxetan erresa badalako lortzea. Vale, Ez vale, hori vale. brilloa pixkata da... Bai, bereziagoa, ez da? Bai, ekarri dut pixka bat, hoxe, profesionala itxura. Ona, Nikola ibiltzen ez une oro. Ona, egia esan briotxo hauek ere tamainan eman berdia batzutan, kapa Bai. ehar batzu topatzitu hortik handa, esatezu, ma, goxo egotea baina, Hoi, bai. pixkat menos ez más, esateana, Hoxe, bai. Egon behar da gozo, baina ez largoso. Hori da, lehen esan desun bezala, ez da? Hori da. Vale, hau listo, vale? Eta bani joa bestia mila. Zu jarri hau esek hemen nahi bazu, ja? Ederto. Zeratikan, gaur egun belaxea dator, eta earkiatea zaizkigu, gaur bi pastelak. Nola esan dezu? Poma. Zergatikan poma. Poma da, bueno, zerbait, ez dakixo, sagar pastela esaten bozu, da betiko etortzen Ja. gure, betiko sagar pastela. Ja. Duen, zelan esan sagarra bestera batera, katalanera guratu diaku, baina vale. ez dakit dio nadan, ala ez, baina, poma zuria ditu dio. Vale, poma zuria. Eta poma orduan da, sagarra katalanez. Hori da. Ah, vale, beitu. Molt bé. Molt bé. Hori da. Ondo, vale, hau, eta guain kranbela bota behar dio. Probatu nahi dut hau. Hori espeziatua dago. Notatze, zamian ez, ez daka. Bai. Kanela gutxinez. Kanela, Gutxinez, porque gauza gaino topatu ditut. intxaur moskatua Vale. eta jengibrea. Ona. Hori da. Hori Gu da. jarten diogu, holan alden baten. Vale, zu besti jarri nili hau ez eta ontan. Ja, ontan jarriet. Gu Osea, jarten... baster bat negartzizkio zu hola, pixkat. Horrela jartzen diogu. Vale. Biki bat holan aldemenetan. Hori ere bai, menos ez maz, ni gora etorren ez orduan. Azkenean ikustezu pastelgintza dela, dana esku puntakin eitea, Bai, dana bai. xoabe, astiro, pausu. Astiro esate zuenian baki, zuze iruti zaiten nahi. Askar esate zuela. Bai, ez da gizeatik, una askar, astiro. Mantzo. Gipuzkoarrak nazpiterea. Poliki. Poliki, hori da, gola etorren poliki. Bueno, hemen txingo du leku pixkat, bat hemen jarri eta beste hemen jartzeko. A ber, horrela xe. Vale. Eta hemen horrela hemen jartzeko. Bueno, eta badakit bizitza guztia ez dala gozogintza. Gustatzen zaizula asko abesten ibiltzea. Ez dakit ze gauza egiten duzu gozogintzatik aparte. Baina, hainbat saletasun ditut, abestea da bat. Bai, Asko gustatzen zait, bai. Asko. Klasikoa gustatzen zait, baina bai herriko kantape bai, Baina asko. ibiltze zea grupoen batean, o zea batean Ibili edo... nintzen Durango feoia. Vale. Eta musika eskolako koruan be bai, eta beste koru batzu laguntzen, eta bueno, hainbat gauza baina. Eta kantatuko altzen duen hemen hola, zeo ze. Bai, ama, Bai. kompromisua. Hola, txikita, hola, hogeita mar segunduko zerbait. Basta, ikusi mendizaleak, ez da. Venga, bota. Herrikoia botaterren edo zer. Ezin jo, Bueno, bai lagundu pastazu edo zer. Ni haua moitukoet, vale? Zu ahotza garri, ni gola pensango pensa ondo kantatetela. Gorri pitxera ginaz, Bueno, arna sartu? Baina... Ikusi mendizaleak baso eta zelaiak menditontor gainera igo behar dugu zoia ederra zein polita da ta gora Euskal Herria Euskalduna gara Euskal Herria